Kaixo eta ongi etorri magazinera, gaur ostirala da uztailak bat, gaurko elkarrizketa berezia izanen da, Jorge Valdivieso, Uakoba eta TAGR enpresetako zuzendariarekin egonen gara, ikusteko haiek zertan lan egiten duten eta nola lan egiten duten, eta ikusiko duzue nola, beste espiritu batekin, beste helburu batzuekin lan egiten duten enpresa hauetan. Baina horretan sartu baino lehen, has gaitezen betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin, efemerideak. Uztailaren batean, baina 1961 Ernest Hemingway idazle estatubatuarra hil zen. Urte batzuk beranduago, 1969 Gipuzkoako armarri berria legeztatu zen. Erregearen irudia eta 1513tik zeuden 12 kanoiak kenduz, Nafarren gaineko garaipena ospatzen baitzuten. Eta 1981ko uztailaren batean hil zen Camarón de la Isla ezaguna. Eta 2007an Yemenen kamikaze batek bomba auto bat lehertarazi zuen Euskadiko eta Kataluniako turistez osaturiko konboiaren aurka, eta 7 turista hil zituen, horien artean 2 euskaldun. Gaurko egunkarien azalak, Diario de Notiziasekin hasiko gara, lerroburu nagusian, Nafarroak muturreko egoeretan larrialdiei aurrea hartzeko eredua berrikusiko du. Lanforo bat sortuko du sutei eta uholdeei aurre egiteko araudi berri bat adosteko. Gobernuak autokritika saihestu du, baliabideen edapen handia nabarmendu du eta zorrotz jokatu zela defendatu du. Landa ingurunearen kontserbazioa indartuko duela ere errandu. Horrez gain, Uxueko sua San Martin ia suntsitu zuena nahita piztutakoa izan zela jakinda. Azpiko 2 argazki txiketan protestak, lehenengoan suhiltzaileak ageri dira, baliabide eta lan baldintza hobeak eskatzen, eta bigarrenean 03 plataforma, greba utzi duela azalduz, baina berriro itzuliko direla, baldin eta ez badira irtenbiderik proposatzen. Eta beste berri batzuetan, Nafarroko ogasunak 673 berankor edo moroso ditu eta 325,2 milioi zor dute. Eta Nafarroko Volkswageneko presidentea Seatera joan da, karguan urtebete eman ondoren. Diario de Navarran, Nafarroako gobernuak ez du akatsik onartu sute boladaren kudeaketan, hori jarri dute lerroburuan. Navarra Sumak eta Bilduk larrialdi planaren aplikazioa zalantzan jarri dute. Argazkian berriz, Joe Biden atzo Madrilen emandako hitzaldi batean, eta izenburuan NATO indartua. Gastu militarra handitzeko Sánchezen konpromisoak berriz ere tentsioak sortu ditu bazkideen artean. Eta beste albiste batean, Nafarroko Volkswageneko presidentea Seat taldera joan da, lehen dakariorde gisa. Eta beste albiste batean, Nafarroko Volkswageneko presidentea Seat taldera joan da, lehen dakariorde gisa. Gara egunkarian, Gasteizko legebiltzarraren gehiengoa migrazio politikaren aurka. Adierazpen bateratu batean EAJak, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak euren atxekabea eta salaketa adierazi dute Melillako mugan gertatutakoagatik eta migrazioari buruzko Europako eta Espainiako politikak arbuiatu dituzte. Moskuk eta Pekinek NATOren asmo imperialak salatu dituzte eta ekonomiako albiste batean, Hego Euskal Herriko moroso eta berankor handienek 854 milioi zor dituzte. Argazkian berriz, Gasteizko Mercedeseko langileak manifestazio jendetsu batean eta izenburuan langileak protestan baldintza hobeen eske. Berri egunkarian, Nafarroak lege bat onartu du Elizaren sexu abusuen biktimak aitortzeko. Preskribatutako kasuetan aktibatuko dute eta ez du ondorio juridikorik izango. Navarra Sumak aurka egin du. Argazkian, emakumean dana bat, Iruneko alardean eta izenburuan 1700 aldarri ozen parekidetasunerako. Irungo alarde parekidea karrikara itzuli da,
eta hazten jarraitzen duela berretsi du 2 urteko etenaren ostean. Udal ordezkaritza zabalak harrera egin dio, baina Santano alkateak alde egin du. Beste berrietan, Estatu Batuetako Gorenak zaildu du CO2 isurien mugak jartzea. Auzitegi Goreneko epaile atzerakoien bultzadarekin, ingurumena babesteko Estatu Batuetako Gobernuaren agentziari ahalmena kendu dio mugak ezartzeko. Eta Araba eta Bizkaiko metaleko langileak KPI-an jarri dute negoziazioaren marra. Bukatzeko Euskal Herria Irratia, berri nagusian greba bertan bera utzi du 03 plataformak, iragarri dute udazkenean huelgara itzuliko direla, baldin eta zikloari soluzio integral bat ematen ez bazaio. Bertze berri batean, Peñen Federazioak eraso matxistarik gabeko San Fermin kaletarrak ospatzera deitu du. Eta era berean Raquel Arjol, Iruñeko Peñetako kidearen hitzak, emakumearen presentzia biderkatu behar dugu San Ferminetako peñetan. Asteburuko eguraldia. Gaur uda giroarekin hasiko dugu uztaila. Barnealdeko zenbait bailaratan, behe lainoekin eta kantauri isurialdean, bereziki ekialdean, hodeigunekin argituko du egunak. Goizak aurrera egin ala, ordea, hodeitza hau desegin eta eguzkitsu geldituko da denean. Itxura polita hartuko du eguraldiak eta temperaturak nabarmen egingo du gora, batez ere barnealdean eta bertan 25 edo 26 graduren bueltan geldituko dira beroenak. Kostaldean berriz, eguerdi partean brisa mugituko da eta 21-23 graduren bueltan geldituko dira maksimoak. Bihar barnealdean bero egingo du. Goizean goizeko giro eguzkitsua nagusituko da denean eta temperatura maksimoak kostaldean salbu 30 graduren bueltan edo hortik gora geldituko dira. Itsasertzean berriz, eguerditik aurrera brisa altxatuko du eta maksimoak 25 graduren bueltan geldituko dira. Arratsaldean barnealdean eguneko bero pilaketaren ondorioz, bero hodeiak garatuz joango dira eta baliteke gauean lekuren batean trumoi ekaitzak jotzea. Azkenik, igandean, hodei gehiago, batez ere ipar partean, eta temperaturak bera egingo du, kantauri isurialdean. Goizean goizetik hodeiak nagusituko dira eta han hemenka zirimiria egin dezake. Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean aldiz hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Hala baina, arratsaldeak aurrera egin ala, bero hodeiak garatuz joango dira eta han hemenka zaparradak bota ditzake eta ekaitzak jo dezake. Baliteke ekialdean zaparradak mardulagoak izatea. Haizea iparraldetik ibiliko da eta ekaitza guneetan zakartu egingo da. Temperaturak behera egingo du, batez ere ipar partean. Eta gaur arratsaldeko gonbidatua Jorge Valdibielso da, bera Estampaciones Guakoba eta TAGR-ko zuzendaria da, azken honetakoa berriki. Arratsaldeon, Jorge. Arratsaldeon, mi esker, ditzenagatik. Bueno, zulastuko gara pixkat, zer lan egiten duzuen, Guakoban eta TAGR-en, has gaitezen Guakobatik, zer da enpresa hau eta zein da, zuen lan ildoa, lan esparrua? Guakoba familiar enpresa bat da, estampaziokoa da, estampazioa eta soldadurakoa, eta, bueno, betidanik nire gurasoak eramaten zuten, orain nire anaiekin eramaten dut, eta, bueno, hor estampazioa egiten dugu, ez? Berdin duze tipo pieza egiten dugu, generalki txikiak, hori fleje batekin ateratzen duzu, eta nahi duzun pieza, trokel bat egiten da, eta eskatzen dizutena egiten duzu, ez? Gero soldadura ere egiten dugu, kaldereria txikia. Eta orain dela 3-4 urte, Antsoainera joan ginen, bueno, Antsoainen gaude orain dela 20, hogei, baina, bazegoen enpresa bat ondoan, justo ondoan, eta hori torno eta fresadorakoa da. Azken finean, institutuan
bi enpresak ikasten duzu berdina, ez, institutuan. Orduan, beno, pixkat 2009koan egon ginen hola pixkat flojo eta gero, bueno, eta esan zidaten eramatea, gerente bezala, eta, bueno, lehenbizi ezetz, eta azken fina, bueno, baietz esan duen, ez? Gauza bat eraman zuen beste batera, eta azken fina, geratu genuen enpresa hori, bale? Hor, ni bakarrik sartu nintzen, baina, beno, azken finean, ez elkar gaude, osea, 10 metro gaude, bakarrik bestera. Eta hor, sinergia asko egin dezakegu, ez? Daude, pilaka, eramaten dutela bi gauzak, ez? Igual eramaten dute tornoa, gero soldatzen dela, eta gero egiten da fresadoran, edo alrebes, eta oso interesgarria izan zen. Orduan, bueno, sartu ginen, lokura horretan, eta oraingoz oso ondo eramaten dugu. Beraz, bi enpresa ezberdin dira, printzipioz, baina horretan zenuen bezala, azkenean, alor berdinean lan egiten duzu, eta alortu duzuen, norabaiteko, komplementariedade bat, TAGR enpresa honekin, eta hor elkarlanean. Zure nahiak horrez dira sartu, kontu horretan. Ez dira sartu, eta, baina, azken finean guztia elkar egiten dugu, familia gara, oso ondo erabaten gara, eta bai, egia da, desberdinak direla, bat bezala kasi azken finean funtzionatuko dugu, baina ematen zigun beldurra atzera, que no haya vuelta atrás, atzeraka ez egotea, ez? Orduan, nahiago dugu horrela jarraitu, elkarlanekin guztia, baina beti ezpadere, hola egon, eta horrengoz oso ondo. Eta enpresa honetan TAGR-en hor sartu zinen zuzendaritzan, erosi egin zenuen, ez dakit hori galdetzen aldi zudan? Bai, enpresa hori 60 urte badarama hemen. Osea, dekoletajea da, torno batean, zu daukazu kargador, barrak kargatzeko, osea, gu ez dugu egiten dugu bai, pieza bat sartu eta mekanizatu. Bai, egin dezakegu, egiten dugu gainera, baina hor besteak bezala gara, hor kompetentzia asko dago. Dekoletajea da, torno horiek badaukate kargador de barras batzuk deitzen direla, orduan zuk erosten duzu 3 metroko barrak, borobilak. Orduan, zu sartzen duzu eta hori bakarrik alimentatzen du. Hori egiten da, kantitate handiagoak eskatzen dizutenekoan, ez? Adibidez, 2000, 5000, 400. Banaka sartzea oso garestia da. Orduan, zuk sartzen duzu hor, programatzen duzu, eta hori bakarrik beten da. Askoz mekanizatu. Orduan, guk hor daukagu 8-9 makina horrela, eta hori hemen ez dago. Hemen ez dago gu bezala montatu daudela. Badaude enpresa dekoletajekoak, baina horiek tirada handiak hartzen dute. Estampazioan gertatzen da berdin, adibidez badaude handiak, baina horiei eskatzen badiozu 500, 1000, 2000 ez dizut egiten. Ez haien merezi kentzea guztia bakarrik horiek egiten dute 1000, 200.000... Bertzelika bat. Hori da. Eta dekoletajea hor dago baita ere. Igual 5.000, 10.000 baino gutxiago ez dizute hartzen, ez haien merezi. Makina handiagoa daukate eta hori prestatzea asko kostatzen du, orduan bere negozioa da, egin jarri, ondo joatea eta benga, tira. Igual aste bat egiten ez. Gu enfokatu dugu beste aldera. Egiten dugu torno bat normala daukana baino merkeagoa, eta ez daukagunez dekoletajikoak daukaten makina handiak eta berriak, bueno, hartu dugu erdikoa, ez dagona, hor kompetentzia ez dago. Orduan, oraingoz oso ongi egiten nahi zaigu, zen, bueno, hemen guri beti kompetentzia bezala ez zaigu gustatzen ikustea bestei, alrebez, zen kolaborazioa, bai? Orduan, zu torno bat normala daukazu eta eskatzen badizute 200, jode, hitz egiten dugu, egiten dizut nik, ez? Eta niri bat edo bi eskatzen badidate, jode, ja dituko dizut, nizuri. Eta dekoletajearekin berdin. Hori ere, banatu hobe funtzioak ez, hori da. Kompetitu beharrean denanik, hori da, azken finean bestekin lagundu, ez? Eta azken finean klinte bat ematen badizu 10 plano, ez, hau bai, hori oso txusia da,
ez? Bai. Bueno, hartzen duzu eta gero ja gure artean egingo dugu. Eta guztion artean laguntzen bagara, azken finean asko zere hobeto. Espiritu berezia beraz, zuena, Jorge? Bueno, ikuspuntu bat. Hori da nire gurasoak erakutsi zigutenak eta beraiei ondo joan zinen. Ni bestei pisatzea eta hori batzuk egiten duten bezain hori hankamotza dauka. Orduan, azken finean guztiak egin behar dugu lan, eta bakoitza badauka bere espezialitatea eta espezialitzen batzara zerbaitaz, besteak baino behingo duzu. Uakobaren kasuan, nik demagun ez dut ezagutzen gehiegi mundu hori. Ze enpresek egiten aldute lan zuekin, nork izaten aldu interesa Uakobarekin lan egitean? Edozein piezak izan daiteke. Hemengo esfera hau, pata hori, metalezkoa edo aluminiozkoa, nahi duzuna. Azken finean tirada handiagoa dira, edo borobilezkoak, begira kamerak zenbat tubo, zenbat borobila dukate. Hori guztia egiten da torno batean. Ikusten ari dituzu hemen Jorge gauzak konpontzeko, ez? Konpontzeko edo egiteko. Edo egiteko. Azken finean, pieza guztiak, metalezko pieza guztiak, edo plastikozkoa, latonezkoa, aluminiozkoa, hori egin dezakegu, eta ja, depende, mil gauza. Ikusten duzun gauza guztiak egin daitezke. Beraz, badu, rollo punto erdi artesanal, erdi mekanizatu bat, ez? Olako erdibide batean, ez da dena egiten dugu en serie eta berdina. Enfokatua dago en serie egiteko. En serie egiteko. Artesanala egin dezakegu, baina hori gero eta gutxiago egiten da. Baina bai erran nahi dut, direla, nahi zenez gero, piezak ajustatuak, diseinatuak behar den horrentzat. Ez dira izan beharrik denak plantilla berdin batean. Azken finean, guk egiten duguna da, zuzartzen duzu burdinezko fleje bat, eta pieza bakoitza eraman behar du bere trokela deitzen da. Osea, prentsa da makina, golpeatzen duena, egiten duena pom, baina, klaro, pom hori nola utzi behar duen pieza, hori da trokela egiten duena, utillajea. Orduan, pieza bakoitza utillaje bat erabaten du. Orduan bai series bezala, utillaje hori amortizatzeko bat egiten baduzu ezin da, orduan da serie bezala. Ez dakit enpresa horien artean, sektore bat bereziki zuekin kolaboratzen duena edo zuekin lan egiten duena izaten alda automozioarena, pentsatzen dut, kotxeen alorra. Ez dakit, kasu honetan erraten dute adibidez, orain kotxeen eta salmentak eta zertxo bat jaitsi direla, ez dagoela bere momentu honenean, ez dakit zuek sumatu zuen, zentzorretan zerbait? Automoziokoa, zenfinan, esan dugun bezala lehen estampazio enpresa hundiak eramaten dute. Zen hori volumen asko eramaten du. Orduan, pieza asko egiten dugu automoziorako, ez dugu egiten directamente, beraiekin, Volkswagenekin ez dute egiten zer, baina Volkswageni egiten diona hori bai, adibidez, al final hori ez duzu egiten berari. Baina sektore hor guri salbatu diguna, da sektore askotara egiten dugula. Egiten dugu agrikola, kosetxadorak egiten dugu sanitarioak, adibidez, ospitaleko karroak, egiten patak, mekanizatzen dugu, egiten dugu kaskilloa, soldatzen dugu, eta asko, alimentarioak, hori da gurea ona daukala. Zen sektore bat jisten badu, hori da. Kliente pila bat daukagu, eta hoberena da, hacer muchos pocos, ¿no? Que pocos muchos. Orduan, hori da, azken finean, estabilizatzen dizuena. Bakarrik egiten baduzu automozioarekin eta egiten badu hola, hilda zaude. Karo, hori pentsatzen direla, erabaki empresarial komplikatuak, batzutan ikusten duzu igual, hasten baduzu enpresa batekin lanean, bakarrik,
Bueno, hori izaten alda, erraten den bezala oso, bueno, jugosoa, ez? Oso interesgarria, baina aldi berean sortzen duzu dependentzia nahiko arriskutsu bat, ez da? Azken finean, errezagoa da, zen batekin bakarrik egiten duzu, guztia badoa normal, baina arrisku asko gehiago dauka. Guk enfokatu dugu beste guri esan digute, adibidez, nozbait, egiten, egin behar diazu ez da getz, lasai. Ezin dizut egin bakarrik zuri eta beste guztiei orain ez egin, zen gero zu jeisten duzu eta besteak joan dira. Orduan, zaindu behar da guztia, berdin du izatea oso txikia edo oso ondia. Zer, azken finean ez dakizu nor salbatuko dizun. Azken finean, ondienak, badirudi, eman behar dizutela kristona, eta gero egun batetik bestera, irakurtzen duzu, edo ikusten duzu telebista, eta itxi duela, eraman dutela ez da gindora, eta zukola. Eta geratzen direnak hemen, zuk ez diozu kasorik egin. Nahiago dugu, guztiei importantzia berdina da, eman. Berdin zait bati 10 egin, nahiago dut 10 bat egin. Zeren hori, ematen duzu segurtasun asko. Ez egin, Jorge, erraten duzunangatik, baut sentsazioa nola baitere lan egiten duzun bi enpresa horietan nola baitere helburua, objektibo bat eta bakarra ez dela etekina, ez dela dena benefizioak lortzea eta hazkunde eta langileak, baizik eta nola baitere, lortzea egonkortasun bat, estabilitate, eta izate enpresa bat iraungo duela, ez denboran. Bai. A ber, dago gauza bat, enpresa, futbol, guztia egiten baduela, generalki egiten duela. Osea, oberena da joatea poliki-poliki, zen gero jitziko zara poliki-poliki, jisten bazara, egiten baduzu, du jitzi beharrik. Eta, a ber, noski, lana egiten dugu dirua irabazteko, baina, oberena da, irabazi pixkat, eta lan egin ondo, jendearekin ondo egon, ambiente ona egotea, eta ez, venga, dirua, eta ze. Azken finean, lan egin behar dugu, gustora egon behar gara, eta, galtzen baduzu dirua, problema bat daukazu, ez? Baina, beno, azken finean, esan duzun bezala, beste gauza batzuk ere, guretzat importanteagoa dira, ez bakarrik benefizioak. Hori da. Ere lukroa baino lehen, igual bertza gauza batzuk lehenestea, hori ez, kontuak atera behar dira, hori nola ez? Azken fina, gure enpresa 60 urte duka, orain dela 20 urte fundatu zutenak, zeren TAGR adibidez, da Talleres González Rodríguez. Nik ez naiz, ni González ni Rodríguez. Orduan, empleatu batzuk geratu zuten enpresa, baina horiek jubilatu dira guztiak orain. Orain geratu gara, hartu nenetik, aldaketa asko egon dira, zen jendea jubilatu da, eta jende gaztea sartu dugu, eta lehenbiziko ikusten duguna da pertsona majua izatea. Nahiago dut pertsona maju bat aldu jakin izatea oberena, beren lanean, baina ambiente txarra edo pixka raro bat bada, ez. Nahiago dut, pertsona bat majo izatea, ikasiko du, erakutsiko diogu guztia eta hartuko du, baina ikasten ez dena ekartzea. Bai? Eta hori... Azkenean zu Jorgere egunero joan bartzarelako lanera eta behar duzulako jende horrekin egon. Hori da, azken finean, detaileak eta favoreak beti izan behar da reziprokoak. Niri favore bat egiten badidate, entregatu behar dugu bai edo bai, biharko eta astelenerako etorri behar gara eta hori gero, beraiek, aldut joan ez da gindora. San Fermin eta... Batik bidez, aldenean, noski. Azken finean, detaileak beti, tanto onak, tanto txarrak, reziprokoak dira. Orduan, hori klaro daukagu, eta, eta ere, azken finean guztiak lan egiten dugu eta guztiak berdina gara. Batek egiten du gauza bat, beste gauza bat eta beste gauza bat. Bakoitza badaki zein da bere lekua, gauza batzuk balio dute hau, beste batzuk balio dute hau, normal, ez?
baina guztiak importantea gara, hemen bezala, hemen importantea zara zu, zaudela hemen aurrean, hau garbitu duena, bestela hau kristona egongo zen, edo hor barruan dagona montatzen gero bideoa. Osea, guztiak azken finean, bakoitza bere lana dauka, eta hau kadena bat da. Bat faiatzen badu, ez doa. Eta hori bai daukagula, guztiak berdina garela. Gero, bakoitza bere responsabilitatea dauka, eta noski, hemen irabazten da, daukasun responsabilitatearen gatik. Zer guztiak ordu berdinak sartzen ditugu, gutxi gora bera. Baina guztiak importantea garela, hori horra da. Eta gero, Jorge, iduritzen zait, giro hori, giro on hori lortzen duzuela lanean, gero ere kanpora pentsatzut ikusten dela, eta izatez, zuek Guakoban, azpimarratzen duzuen gauzetako bat da, lan egiten duzuen kanpoko enpresekiko, nolabait ere, tratu ona, tratu hurbila, hemen ez dago intermediario hori gauzan hasten duena, baizik eta etortzen da, eta hurbileko tratu bat, azkenean. Guri gustatzen zaiguna da etortzea, eta ez ekarri un kontrato de no seke korbata batekin. Hori ematen ditu kontuz honekin. Ez, nahiago dut, etortzea, hau egin dezakegu, venga, nola egiten dugu, eta hau zenba balioko du, begiratzen dugu, eskua ematen geha, eta gero, noski, zerbait firmatu egin behar da, baina ikusi dugu, eta zuk etortzea, eta hitz egiten duzu nirekin, hitz egiten duzu nire nahiarekin, beste lekuan, azken finean, nork egin behar dizu honek, hitz egin berarekin, bera egingo dizula, venga, eta niretzat, departamentuak egonezik, azken finean, ditzen duzu, pasatuko dizute ez da gindora, esango dizute, etorri, eta ikusten dugu, eta zerkanoago. Eta ulertzen gara hobe, azkenean. Hori hoberena da, eta azken finean, egiten dizuna, berak erabakiko du, nola egin, nola eta... Gero presupuesto bat egin behar da, sartzen da beste pertsona bat, baina gutxienez nahi duena egin behar duenarekin hitz egin du. Eta hori errore asko jentzen dira hor. Ez dizut galdetu, ez dakit Guakoban eta TAGR-en zenbat langile zaudeten momentu honetan? Guakoban gaude 3, 4 hor egote gara, eta bestean 11. Bestean 11. Zen finean, 15 gara, eta gaur adibidez, bagoaz bazkaltzera, guztiak elkar, San Fermina jaga izten dugun, eta San Fermina baino leheneko bazkaria, guztiak elkar egiten dugu, eta... Eta, erran duzu, bainara anaiekin egiten duzuela lan, hori batzutan kontu delikatoa izaten da ez, familia sartzen duzunean tartean, ezakizuek lortu duzuen, nolabait ere giro on bat izatea. Komplikatua da eta errezagoa da. Da gauza bat, zaila. Zergatik, ni zurekin, azken finean, ez da beti jai, ez? Lanean gaude. Eta zerbait badaukagu noiz baiten, ostras, zure anaia bada, bidaltzen diozu mierda, eta la mierda, baina aurrengo egunean gaude elkar, bazkaltzera, egoten geha, ezken dian zura naia da, ez? Hori, enkistatzen bada oso arriskutsua da. Errezagoa da ez badizut ezagutzen. Muchacho, hau horrela da, egin behar daola, ez baduzu nahi, pues ya está. Etzen da, eta hitio. Hori bestaldean ezin duzu, eta berdina gara. Orduan, bakoitza berea eramaten du, ez da sartzen asko bestearen lekuan, guztiak eramaten dugu guztia, baina bakoitza badauka bere funtzioa. Orduan hori oso klaro usten baduzu, hoberena da. Zeren azken finean bi opinio badaude, hori zaila da gestionatzeko. Orduan, batek soldatzen du oso ondo, bestea prentsetan dago, nik eramaten dut bestea, hau nork eramaten dut zu, zu, eta hau zu, eta honi, eta, oraingoz, ondo. Oraingoz ondo. Ongi, beti nik uste oreka zaiak izaten diren, baina aldi berean zuk erratuzuna ere konfiantzak bat du, ez? Bentaja eta arriskua bi gauza horiek dire. Azken finean, egon behar gara guztiak elkar, egin behar dugu guztiak, eta ezin duen eraman pertsona bate gauza guztia. Azken finean gaizki egiten du. Zuk ezin duzu kontrolatu gauza guztia, zeren edo gaizki egiten duzu edo ez ongi gutxienez.
Orduan, hori delegatu behar da. Bakoitza bere funtzioa eduki, guztiak laguntzen, noski, baina, bakoitza jakitea espezializatu behar da zerbaitetan, eta hor, hoberena izan behar da. Ezin zara esan hoberena guztitan, ez? Bagira, hemen nik hoberena izan behar naiz. Enpresakola enfokatu dugu. Kantitateko tramo horietan, enfokatu dugu, eta hor, hoberena izan behar da. Hori izaten, eta azken finean, niri egin dezaket pieza bat, bai. Egin dezaket 1.000, bai. Baina hemen ez nahi soberena, eta hemen ez da ere, baina hemen bai izan egitekela. Guazen hemen. Espezializazio. Azken finean futbolan bezala, ez? Bai, pasatzen diazu baloia, bale, baina pasatuan kara. Botatzen baduzu gradara, ez du balio zertarako. Batek ez badu egiten ongi. Hori da, berdin zait egitea Leicester edo ez. Ez badidazu bateran gara ez du balio zertarako. Hau berdina, ez? Azken finean, egin behar duzu ongi, eta gero, alduzu noberena. Hortxen ez, enpresa munduaren zailtasun horiek, beti lortzea oreka komplikatu horiek. Jorge, azken galderatxo bat egin nizuen, joan baino lehen, orain inflazioa dela, presioen igoerak, ezagit sumatu zuen, Wakoban, TAGR-en ikusten dire aldaketak. Bai, baina orain arte, kristona egin behar zenun hori inputatzeko, ez? Azken finean, gurea pieza errepetitiba hor dira, ez? Hilero, urtero egiten dira zenbat, eta 10 urte, 15 urte daramazu egiten pieza berdinak, gero daude berriak, noski. Eta hori mugitzeko oso zaila zen. Orain, ezin ezkoa da. Orain zuri burdina triplea kostatzen bazaizu, zuk ezin duzu asumitu hori. Orduan, jendea badago erreziptiboagoa. Orduan, ezin da, bestera ezin da. Eta nik ezin bat dizut egin besteak ez da ere. Horrela da, lehen bat kostatzen bazitzait, eta orain 3, ostras, egin behar duzu, supermerkatuan bezala. Kostatzen badu 2, eta orain dago 5, edo erosten duzu edo ez, baina guztietan egongo da. Eta azken finean, inflazioa hori zuk inputatzen duzu. Orain errezagoa da inputatzea, zeren guztiak ikusten dugu. Ez dakit noraino igo dezake, orain badirudi gelditu dela, eta a ber, nik seguro ez dela jaitsiko segon bezala, seguro geratuko dela pizkat gehiago, baina ez hori faktorea inbeste daude eta esaten digutena. Eta gero dena... Hay que creérselo, no? Pues, beti dago zerbait. Ni telebista bakarrik ikusten dut ja telebista txikiak. Bai, telebista txikiak eta Twitter edola, zeren telebista handiak. Ez dute ematen konfiantza gehiagik. Dira, handien publizitate bat, ez da beste gauza bat. Nahi dute zu pentsatzea hau, eta zuri sartzea hau, bega, horrela betia. Hemen, telebista txikietan ez dago presio hori, ez dago, edo Twitterren, nahi duena, hitz egin dezake. Zuk ikusi 2-3 opinio, eta zu geratu nahi duzuna, igual 2 badaukate, azken finean, ni los buenos son tan buenos, ni los malos tan malos. Osea, beti dago zuk erabakitzeko, baina bakarrik opinio bat erakusten badizute beti, azken finean sartzen dizute nahi gabe. Kontuz, Jorge, igual moztuko dizugu hemen zero zentsu. Hori ja. Jorge, hemen utziko dugu, gaurko elkarrizketa motzau, hortxen Wakoba eta TAGR enpresetako zuzendaria. Jorge, mila esker, ere erakusteagatik bizkaiet enpresaren munduaren nola den, ni kuriositate handia dut, ez baitut ezagutzen, beraz, eskertzekoa zure... Gonbidatuak zaudete ikusteko, eta mila esker, ekartzeagatik eta gure lana erakusteko. Listo, hortxen mila esker honit. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Atarrabeako udalak udal igerilekuek sabotaiak izan dituztela salatu du.
Edalontzietako esi perimetralaren zati bat erauzten saiatu dira. Urritasuna duten pertsonentzako igerilekura sartzeko aulkia manipulatu dute, igerilekuko lurra hondatzen saiatu dira eta azkenik uretako bola zulatu dute objektu ziztatzaileren batekin. Udalak deia luzatzen die herritarrei erantzulak aurkitzen lagun dezaten eta informaziorik izatekotan udaltzaingoarekin harremanetan jartzeko. Horretaz gain, Atarrabiako udalak herritarrei gonbidapena egiten die bakoitzaren bizilekutik gertu dauden berdegune txikien, hau da, txorkoen, loreontzien eta lore parterreen zaintzan parte har dezaten. Udal zerbitzuek laguntza materiala eta aholku teknikoa emango diete parte hartu nahi duten pertsona guztiei berdegune txiki horietaz guztiez gozatzeko eta harro egoteko. Azkenik, 2022ko jaietan kalez kaleko salmenta postuak esleitu dira. Esleipendunek irailaren 23 baino lehen ordaindu beharko dute tasa. Iruñeako udaletxeko fatxada urdin kolorez argiztatu zen atzo, sortzetiko artrogriposis anizkoitzaren munduko eguna ikustarazteko. Horrez gain, Bustintxuriko kiroldegia eraikitzeko obrak esleitu dira, 8,1 milioi euroko aurrekontuarekin eta abuztuan zehar hastea aurre ikusten da. Hiriko eraikin baten gainean instalazio fotovoltaiko handiena duen udal kiroldegia izango da. Bestalde, udal laguntzetarako 3 deialdi berri egingo dira eta 900.000 euro banatuko dira garapenerako lankidetzako proiektuak egiteko. Uztailaren 2an amaituko da deialdi hauetan parte hartzeko proiektuak aurkezteko epea. Baita ere, Iruñak San Ferminen aurreko kontzertua berreskuratuko du larunbat honetan, COVID-19aren pandemiagatik 2 urtez etenda egon ondoren. Jaietako soinu banda udaletxe plazan entzungo da berriro, Iruñeko gaitero eta txistulari bandak ere bertan direla. Eta hiriko 84 ostalaritza lokalek bat egin dute Iruñeko udalak San Ferminetan berrerabil daitekeen edalontzi berdearen kanpainarekin. Erabilera bakarreko plastikoa edo kristala erabiltzea saihesteko beste ekimen batzuk ere aurre ikusi dira, hala nola uraren tabernak edo karabinagre edalontziak erabiltzea. Horretaz gain, San Fermin 2022 ere ospatzen da 11ren kupoietan. Santuaren iruti bat izango da protagonista uztailaren 7ko zozketan udaletxeko fatxadaren aurrean. Eta San Ferminen ospakizunak eta Moros y Cristianos taldearen alkohol festa aztertu dituzte De lo que nos une erakusketan. Kondestable erakusketa abuztuaren 20ra arte egongo da ikusgai, kartelak, jantziak, instalazio artistiko bat eta errealitate virtualeko espazio bat barne. Azkenik, Iruñeko udalak San Ferminetarako garbiketa zerbitzuko langileak bikoizten ditu eta kanpaina baten bidez jaietan lan egiten dutenekiko errespetua azpimarratzen du. Jaietan parte har dezazun lan egiten dugu kanpainak merkataritza, ostalaritza, garbiketa, polizia edo naranjitosen lana aitortu eta ikustarazten du. Hauxen izan da dena gaurko ostiral honetan uztailaren 1 magazinean, asteburu ona pasatu eta astelehenean ikusiko dugu elkar. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.